asko dakigun bezala, Donostian, beste leku askotan bezala, eskaera zabal eta anitz bat dagoelako herritarren aldetik, udal politiketan, edo gure udalerriko politika publikoetan parte hartzeko eta zuzenean parte hartzeko. Udal gobernu bezala eta gure 3 urte erdiko esperientzia honetan, modu implizito eta esplizitoetan jaso dugu eskaera herritarren aldetik, Donostiako auzoetan aurrera eraman ditugun prozesu ezberdinetan, herritarrekin izan ditugun hartu emanetan, donostiarrek nahi dutela euren ahotsa entzutea eta erabaki publikoetan parte hartzea eta hain zuzen demokrazia zuzenaren eremuak edo hiritar kontsulta honen erreglamentuak zehazki erantzuten dio herritarren artean dagoen eskaera zabal horrek ez. Ikusi besterik ez dago gaur egun gure lurraldean daukagun testuingurua, gero eta herri kontsulta gehiago egiten dira, herritarrek gero eta aukera eta espazio gehiago izaten ari dira euren borondate kolektiboa adierazteko, ikusi besterik ez dugu igande honetan, asteburu honetan, herri kontsulta ezberdinak eman diela Gipuzkoako udalerri ezberdinetan, eta Donostia gure iritziz eta gure ekimenez ere ezin da izan atzean geldituko den udalerriaz. Esan nahiko nuke guk prozesu honetan parte hartzean udal gobernu bezala 3 helburu nagusi izan ditugula, ez? Batetikan, prozesu honen nolakotasuna aipatzen duen bezala. Beti gora eraikitzea eta ezberdinen artean, ez? Azken finean, erreglamendu hau egiteko, alde batetik herritarrek parte hartu dute, lehenik protagonistak izan dira, eta beste alde batetik ere, talde politiko ezberdinek parte hartu dugu, eztabaida mahai batean. Ohiko prozedura eta tramite instituzionaletatik haratago da. Azken finean, hipotesi batetik jaiotzen da ideia hau eta hain zuzen Donostian demokrazia zuzeneko eredua bultzatu nahi bat badugu, ezinbestekoa dela hasieratik herritarren aldetik eta ezberdinen artean eraikitzea eta hori dela bermea azken finean binkulazio bat edo identifikazio bat sortzeko, lotzeko eta laguntzeko demokrazia zuzeneko eredu horrekin ez. En segundo lugar, y el segundo objetivo nuestro era que este reglamento sirva como instrumento para con absoluta normalidad y de una manera permanente tomar decisiones de carácter público o del ámbito público en nuestro municipio. Es decir, nosotros no entendemos la democracia directa como una cuestión absolutamente excepcional, si nos parece que mediante este reglamento ponemos una herramienta que con absoluta normalidad se puede utilizar en nuestro municipio para tomar las decisiones que afecten al conjunto de la ciudadanía. Y en tercer lugar, pues, al fin y al cabo, esta iniciativa por parte del Gobierno responde de una manera más general a un afán de democratizar las decisiones que se toman en Donostia y democratizar el propio funcionamiento de nuestra administración.